Iepa Godrilla zemuzate, bueno gaur etorri gara Donostiko Gipuzkoa plaza, esango ez dute. Iban nun dao, hotel baten akaso, bostizerrako hotel baten, banao iesgela baten, escape room baten zen, Euskaraz barra egitasmoan barruen daon iesgela honek, gaur urriak 6tik aurrea Euskal Herriko hainbatxoko ezberdin bizitatuko ju, hoteleko logela honta sartu, eta berra ateatzen gaur gure txanda da, ateako otegea. Ongi etorri, ongi etorri! Daude 40 minutu hau intentatzeko ateatzen. Gure luxuzko kateak, urte daramatza euskaldunik... Hasi da denbora! Wow! Hau da logela! Ai, behitu, ai euskitze! Tuit melodi! Hemen ni falta nahi. Hemen, karo, inberdie asunto hau edanak egiten. Bai, hemen debe, maletan egin. Ai, hemen dago, pijama bat. Wow! Durain antzi. Gabon Euskal Herri. Iban. Ze. Hauzo zer da. Eta laguntzi eskatzea du ja. Ni egon naiz oso pozik hoteleko lokuruzkaren zat porzueldotu gona bedide hortatzeko. Kaixo. Zebu dezu. Ai, zute meratzi. Ai, dago. Ai, zabatiko! 8 minutun faltan, kodigo bat jarriko, Nere bizitzan atean ezen lehenengo iesgela. Y cero bromas, Osea, ikusi zuten bezala, 8 minutu faltan, Osea, 8 minutu sobran. Ala, jo...